Bizkaiko Foru Aldundiko bozeramailea Juan Maria Aburto Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri eman du prentsaurrean. Lehenik eta behin, Aburtok jakinarazi du Aldundiak 630.000 euroko dirulaguntza emango diola Bizkaitik fundazioari, Bizkaian administrazio elektronikoa ezartzen jarraitzeko. Gizartekintza sailari dagokionez, zerbitzu soziosanitarioen irisgarritasuna inoren laguntza baruten pertsona guztientzat zabaldu du Aldundiak, eta ia 1.700.000 euroraino gehitu du gizarteratza bultzatzeko laguntza berezien partida 2012an. Nekazaritza sailak bestalde 7.000 euro emango die, arraza nahasgabeen elkartei eta beltzaintzako beste elkarte batzuei osasun arloan naiz ekoizpenean hobekuntza programak sustatu eta gara ditzaten. Bizkaiko Foru Aldundiak halaber, 100.000 euroko dirulaguntza eman dio Eusko Ikaskuntzari euskal kultura Bizkaian sustatzeko asmoz. Amaitzeko, Juan Maria Aburtok esan du, Bizkaian enpresa sortzaileen sorkuntza sustatzeko 400.000 euro emango dizkiola Aldundiak behaz sozietateari. 2012 urtean hainbat jarduera finantzatuko dira, besteak beste diseinuarekin eta sormenarekin zerikusia duten jardueretako coworking gune baten sorkuntza.